100.000 proba ospatu zen asteburuan, arratsaldeko 6etan eman zitzaion hasiera Beasainen. 168 kilometrok osatzen zuten proba eta 11.000 metroko desnibeletik igaro ziren parte hartzaileak. Beasaindik Mandubiara, Zumarragara, Gorlara, Madarixara, Azpeitira, Zelatunera eta ondoren Tolosara iritsi ziren. 77 kilometro zeramatzaten ordurako gainean, eta anoagunean sabela bete eta atsedena hartu ondoren berriro lasterketari ekin zioten. Amezketa, Txindoki, Uarrain, Lizarrusti, Etxegarate, San Adrian, Oazurtza eta Mutiloaren ondoren iritsi ziren helmugara, Beasainera. Marra gurutzatzen lehena Javi Dominguez izan zen, 23 ordu eta 23 minutuko denborarekin. Emakumeetan berriz, 29 ordu eta 56 minutuko denborarekin Silvia Triguerosek eman zuen garaipena.